irudia, hezkuntza arloan deituriko greba eguna. Ipar Euskal Herrian eta Frantziako estatu osoan irakasle guztien 75%ek parte hartzea aurre ikusia zegoen, eta horregatik ikastetxeen erdia itxita egonda gaur. Arratsaldeon guztioi, berehala ikusiko ditugu gaur goizean Baionan egin den elkarretaratze horren irudi gehiago. Gaurkoan irakasleek bereziki bi gauza salatu dituzte, alde batetik haien lanbaldintzak eta bestetik ikastetxeetan ezarrita dagoen Covidaren aurkako protokoloan Frantziako gobernuak egindako etengabeko aldaketak. Horretaz gain gaurko saioan tartetxo bat eskainiko diogu kulturari ere bai. Izan ere, astelenean hasiko da Biarritzen FIPADOC festivalaren edizio berri bat, aste osoan zehar luzatuko dena. Aurten orotariko gaiei buruzko 150 nazioarteko dokumental ikusgai izango dira. C'est de la maltraitance pour les inspecteurs, c'est de la maltraitance pour les personnels administratifs, c'est de la maltraitance pour tous. Elkarretaratze agitz jendetsua gaur goizean Baionan egin dena. Ipar Euskal Herri eta Frantziako estatu osoan deitutako greba dela eta. Hezkuntza arloko hainbat sindikatuk deituta, helburu nagusia egun dituzten lan baldintzak salatzea izan da. Ikastetxeetan bizi duten egoera gainera kudea ezina dela diote. Koronavirusaren krisiaren aurrean, Frantziako gobernuak neurriak etengabe aldatzen baititu. Urtea hasi zenetik adibidez, protokoloa 3 aldiz aldatu dute. Orain, gelan positibo bat atzematen bada, gainontzeko klasekideek 3 test egin beharko dituzte etxean. Eta lehena negatiboa bada eskolara itzul daitezke. Irakasleen ustez, honekin lortzen den bakarra eskolak hankaz gora jartzea da. Urte hastapen hori hor bezaila izan da, denentzat, burrasuentzat, erakasleentzat, eta lehen protokoloa, bigarrena, hirugarrena, eta ez zen posible hola, eta behar zen eguna markatu. Erraiteko Ezkondu Nazionalak ez dela hola segitzen al. Kudeaketan eta denbora iniz pasatzen dugu, biziki pesu da eta informazioak egun batetik bestera talakoak dira. Ondorioz burasoak esu dira, normal den bezala. Ikasleekin ezkira disponible, maleruski. Gero badira gelan diren ikasleak kudeatzeko, gehi etxean direnak ere. Zailtasunak biderkatzen dira. Zentzu guzietatik eta biziki pisua bilakatzen ari da eta biziki pisua da. Sindikatuek eskatzen dutena da positibo bat azaltzen bada klasea aste batez istea. Eta segurtasuna bermatzeko ikasgeletan CO2 neurgailuak jartzea. Baina argi da hola segitzat ezin dela. Nik gana izuke, edo orain arte bezala, kasuak badira ikasten dugu eta uzten ditugu aurrak etxan eta lan arazten ditugu etxan. Edo beste alderat egiten da aurrunt eta asumitzen da, maskak entzen ditugu aurreri, kutsatzen dira hien artean ez direlako eri, baina bederan kasan ditugu eta lan egiten dugu. Hor bien arteko zerbait egiten da eta ezin da, ez da bakarrik guk administrazio lana egiten dugula, hori ez da lagiena da aurrak ez dugula hor. Eta ez girela antzatzen aste batetik bestera ezin dugulako lan egin. Gainera, kontratazio gehiago eskatu dituzte, ikusi baitute gaixo dauden irakasleak ordezkatzeko ez dagoela baliabide nahiko. Txertatze pasaren lege proiektuak aurrera pausoak ematen jarraitzen du. Atzo senatuak onartu eta gero, gaur diputatu senatore batzorde mistoa bilduko da proposamen hori aztertzeko. Eta ematen du eztabaida bizia izango dela, senatuak proposatutako aldaketak ez direlako gobernuaren gustukoak. Aldaketa horien artean, hementxe garrantzitsuenetako batzuk. Lehenik, pasea automatikoki ezeztatuko litzateke Frantzia osoko ospitaleetan 10.000 eri baino gutxiago badaude. Egun 24.000 dira. Bigarrenik, 18 urtetik gorakoei soilik eskatzea, eta ez 12 urtetik gorako orori. Eta azkenik, eztabaidagai izan den bertze puntu bat.
ostalariek txertatze pasea bai, baina nortasunagiria ezingo lukete eskatu. Gaur beraz hasiko da Parlamentu eta Senatuaren arteko eztabaida, baina zaila izango da gobernuaren aurreikuspena bete eta txertatze pasea larunbat honetan martxan jartzea. FIPADOK 2022 dokumentalen nazioarteko festivalaren laugarren edizioak ohiko egutegia berreskuratuko du. Iaz izurritea tarteko ekainera atzeratu bazuten ere, aurten urtarrilaren 3. astera itzuli eta 17tik 23 egingo da. D'abord, on avait envie de faire un petit clin d'œil sur les masques, parce que comme vous voyez, les personnages sont masqués, c'est des masques en papier mâché. Aurtengo ediziorako aukeratu duten afixa eta irudiaren eskutik, musukoei maskei keinu bat egin diete, hasieran espero ez bezala oraindik soinean eramango ditugulako, baina bereziki edizio honetan elkarbizitza kolorea emateko beharra azpimarratu dute, baita kazetaritza ohoratzekoa ere, usu bizia arriskuan jarriz egiten duten lanagatik, bereziki korrupzioaren aurka. C'est un peu cette tonalité de convivialité qu'on a envie de mettre en avant cette année au FIPADOK. On a trop besoin de se retrouver. मुझसे तो पूछते हैं तो मैं भी पूछ लेती हूँ कि आप कौन से कास्ट के हैं अब वो कहते हैं मैं ब्राह्मण हूँ. 3 dokumental egongo dira gai honi lotuak, bata Writing with Fire, zuarekin idazten, Indian egindako dokumentalak, emaztek zuzendutako lehen egunkaria nola abiarazi duten erakusten digu, telefono mugikor eta teknologia berriei esker. सोच भी नहीं सकता 14 साल में हमने इस मानसिकता को काफी हद तक बदला है. Be careful. There are different games. Baina orotariko gaiak izango dira aurten ere ikusgai, pilpilean direnak asko, irudietan duzuen Shadow Game, kasu, itzalen jokoa, beren herria utzi eta Europarako bidean diren gazteen bidaia irakusten digu dokumental honek. But if they don't arrest us, then we will reach our destiny. Aurten ere 1500 dokumentalen artean aukeratutako 150 egongo dira ikusgai, historikoak, lehen pertsonan eginak, baina baita animazioa erabiltzen dutenak ere, eta aurten proposamen edo sail berri batekin gainera. Et on voit aussi une nouvelle sélection qu'on appelle Goût du Doc. Alors Goût du Doc, c'est une sélection de films qui racontent l'alimentation et la gastronomie. Goût du Doc izena eman diotena, eta sukaldaritzaren eskutik munduan barna barraiatzen gaituena, Japonia, Korea, baina baita etxean bertan ere. Arzac depuis 1897. Arzac familia donostiarraren eskutik. La fille et le père. Es que lo difícil está en venir de dar de comer a explicar que yo hago cocina autor. Eta urtengo beste berritasun bat. Il y a 2 films qui seront sous-titrés en basque. Lehen aldiz bi film euskal azpitituluekin eskainiko direla da, Europako historiak eta nazioarteko sailean bana. Etorkizunean garatzen jarraitzea espero duten bidea. Qui est un film plus historique en Ukraine. Et ces 2 films, on avait repéré qu'ils étaient sous-titrés en basque et on s'est dit c'est formidable. Aldatuko ez dena aldiz, festivalaren presentzialtasuna izango da. Festival en salle, c'est capital. Pour moi, un festival sur un bout d'écran d'ordinateur, c'est un oxymore. Numerikoa oximoron bat dela dio, festival baten zentzua aurrez aurre egitea dela, eta iaz garai makurragoetan ere bide horri eutsi ziotela gogoratu du. Naiz eta horretarako atzeratu behar izan zuten. C'est absolument capital. C'est le rôle du festival d'organiser cette rencontre. Eta elkargune hori ez gozatzeko parada beraz, urtarrilaren 17tik 23 miarritzen FIPADOK festivalean. Iazko edizioan Les hirukoteak eskainitako doinuen eskutik duzue gure gaurko agurra. Ikusentzuleok, bihar arte.